zuzenean etorri naiz ni Israeletikan, Ruben eta Arianez bezala, etxea juntziala eta gero etorri dela ona, ni zuzenean etorri naiz. Eta denbo asko pasat Filipekin, Jatirrekin, egun hauetan. Eta oso ondo sentitzen naiz, Israelen aurrera pausu bat igarri ez, nire batez ere psikologikoki, ze konpetizioan zukaldezu oso ondo entrenatzen, baina alderdi psikologikoak garrantzia handia daka, ez? Eta azkeneko txapelketan hobekuntza polite egarri nun, eta orduan horrek asko reforzatu nindun positiboki. Eta txapelketa honta oso lasai eta oso gogotsu nator, gogo askokin Israelen indako gauza positiboak aplikatzeko, eta beste aukera hau aprobetxatzeko, ez? Eta hori, gogotsu eta ilusioz. Itxasua gure medioa eta beti aldatzen dihua. Eta Israelen adibidez egun desberdin pila eta euki genitun, eta egunero esate genuen egun batetik bestera, olatua desberdina pasada da. Eta zure surfa ere moldatu inberda egoera horietara, epaileek puntuazio batzuk emateko, ez? Eta, bueno, gure egunerokoa azkenean olatuta moldatzea. Entrenamendutan ere berdina da, taulak aldatzen goaz, azkenean olatu bakoitzak taula bat eskatzen du. Kondizio bakoitzak zure surfeko era bat eskatzen du ere, beti aldatzen joan behar zea. Eta hori da azkenean gure lana, ez? Momentuko olatutara ahalik eta hoberen egokitzea. Hori askatzea eguna. Eta nik askotan esatez surfak alderdi hortatik flow asko eskatzen dula ere, ze azkenean Bruce Lee esatezun bezala, be water my friend, ez? Beti ura bezala izan berrezu, eta moldatu behar zera askazun egoeretara. Orduan, ez izan harri bat bezala, baizik eta ura bezala eta moldatu beti dazkasun kondiziotara. Azkeneko txapelketa 17. postu bat inun. Ez da kriston emaitza egia esan, baina beti ikusi barra nondik zatozen ez, eta beti ikusi barra zure progresioa, azkenean reforzatzeko ere, nolabait ez. Eta argi da lan egiten dugula lehenengo 10 artean sartzeko, eta azkenean Tour Mundialera iristeko, ez, Challenger Series horietara. Eta hori da helburu handiena niretzat, ez, momentu hontan. Argi dakat ez dela helburu errez bat, baina azkenean hortarako egun guztia buru belarri surfean sartu eta lanian. Eta ilusioz ikuste ez, horreit oso polita bezala, orduan 17tikan urrengo pausura izango zen sartzia, lehenengo 10 artean. Eta bi txapelketa daude, ez dakat ezer galtzeko, hasi horren bila nijoa, eta disfrutatzera.